Bueno, gaurko bileraren inguruan ere gaiordena ikusita, mahai orokorreko bilera honen gaiordena irakurrita, ikusten duguna da jarrituko dugula negoziazioaren ukapenarekin eta Eusko Jaurlaritzak ez duela nahi edo ez diela nahi langile publikoek ditugun erronkei heldu nahi, ez? Ikusten dugun gauza bakarra gaiordenean soldaten igoerari lotuta dagoen puntua da, eta tamalez, eta sorpresarik ez badugu, soldata igoera hauek Madrilek markatzen dituen arauei pega-pega eginda aurkeztuko da. Beraz, ez dugu ondorio baikorri espero. Gainera, ikusten ari gara, legegintzaldia bukatzear dagoen honetan, Eusko Jaurlaritzak ez duela ezer aurreratu enplegu publikoaren eremuan, eta murrizketekin jarraitzen duela, murrizketak lehen eratzeko plantamendurik ez duela egin, eta guretzat erronka nagusiena den enplegu konsolidazioa edo behin-behinekotasunaren amaitzea ez diola ekin. Gainera, ez ditu bere promesak bete ere ez, zer gogoratu behar dugu, legegintzaldi hasieran 13.500 plaza aterako zituela iragarri zuela, eta kopuru horretara iristeko nahiko lan izango duela legegintzaldia amaitzeko, ez? Guk etengabe aldarrikatzen ari gara enplegu plan integral baten baitan konsolidazioak egiteko bitarteko propioak, hau da, konsolidazio prozesuak egiteko lege propio bat, hori egingarria da, daukagun legediarekin, ez dago inolako arazorik, borondatea soilik falta da, eta da, etengabe Eusko Jaurlaritzari exijitzen ari dioguna. Momentuz, ez dugu inolako erantzunik. Ikusten dugun bezala, bilerak negoziazioaren ukazioan eta inposizioan oinarritzen dira, eta Madrileri begira. Beraz, uste dugu gaur berriro ere akordiorik gabeko eta guretzat fruitu handirik gabeko bilera baten aurrean aurkituko gara. Espero bezala gaurko bileraren emaitza aurreikusitekoa izan da. Hau da, soldata igoerak Madrilen adosten denaren araberakoa, ez beste gehiagorik ez, guk egindako proposamenei uko egin, bereien kontrakotasuna esan digute, eta gainera ez digute ezer esan nahi izan egonkortasun prozesuei buruz. Beraz, berriro ere, inposizioa eta negoziazio eza gaurkoan ere. Jaurlaritza buza!